Oi birrindua, esnia, ura, arrautzak, urdaiazpiko gozia, margarina eta irina. Taloen mazakin hasiko gea? Bai, Vale. lehenengo egingo dugu taloan masa. Eta oso sentzilua da. Bai. Eta, bueno, Beak esan du bezala oso zentzilua, Bai. nahi duzan etxien iteko bai, erraza. Erraza. Ba, gainera, erabiltzen dugu irin normala, Irin Porque askotan normala, taluak jentek entzuten duenean, ba, betik izan bidala beste irin batzuk, ez. Bai, hartu irina. Bai, hartu irina, no? Hori da, bai. Pentsatzen du, lau kutsara da urun. Botako diogu arrautza bat. Eta gero botako diogu ondo nahaztu. Bai. Eta botako diogu ura, Alda esneare bota, baina guk ingo dugu urakin, Eta hau esan guztioi ekarri duen platera hau taluak urte askotan egiten dizuen plater badala, ezta? Betidanik Betidanik. Gure etxean betidanik izagutu dugu platera. talo honeik egitea. Egitea, bai. Eta berezitasun hau zer da? Talo hauek bukaeran nahi dugu esplikatu zer da, baina, hasieratik hasiko da pixkat esplikatzen, ez? Eta da, itzengo dugu pixkat frituetaz, ez? Frituak, kroketa desberdinak, fritos bariagoz izaten da Hori da. bezala. Betidaniko plater bat. Fritoiek eta ze gustura jaten ditugun. Hori da. Eta bati bat gaur egun ez da lain erraza, frituak aurkitzea, erozein menutan, eta bati bat behen etxean beak egindako frituak. Hori da. Gu betik daukagu fritoa, beti Fritoak. daukagu gure kartan, eta ezingo ditugu inoiz kendu. Inoiz kendu. Hori Eta ez da. kendu. Hori da. Eta azkenean, saiaketan gara, batzutan gauza barria sartzen. Baina, kasu honetan, betidani dakun flater bat hor jarraituko dau. Hori da. Bota diogu gatza, Gatza, pixkat, bai. Porque azkenean krepak, egin aldia egin goxuak, Hori, pixkat zuei izategatikan, gutxi gura bera, 7 aukera izaten dituzte fritotan, eta 7 aukera horietatikan bat hau izango da, talo berezi hauek, eta 7 horiek batzutan aldatzen juten dira, baina taluak ez. Adi? 7 horietan, azkenen urteetan sartu ditugu beste masa batzuk, Bai. krujienteak, Bai, brikak, brik deitzen dena, hori da. bai. Sartu izan dugu barazkiak bebaita barruan, Bai, lehenezianak egiten. Bai, estilo tempura eta hori hola da, esaten man. tempurak bebaita batzutan, Hori da. baina hau jarraitzen dau dan bezala. Eta da gainera da flater bat aurrei asko gustatzen zaiela, no? Porque da Goxua. irukitxo bat. Bueno, Irukitxo bada, baina, Hori, pixka, gehiago berotuko eta hau. Bai, berua. Bai. Izango gara. Berua dagoenean. Horrela talo bat egingo duzu. Krepa. Hori Krepa. da, kasu honetan krepa. Zuek igual etxien beti ditzen duzu talua, baina ez da talua Claro, mazaki. hori da. Hori da, ez? Baina izena hola ulertzen zazte zeu Hori etxia. da. Gero zuire gertatuko zazu askotan, aste barruan egiten dira lanak izaten dira hauek, ezta? Bai. Hori da. Egia da. Niko goratzen ez txikitan, ama edo izeba hau egiten, ez da, eta zukaldera jun, eta ama, emun bat. Ez, baina... Eta igual pizkat erretzen zana, Bai. o apurketan zana, Horiek izaten dira guretako. etxekoentzako, Hori da. beti alaxen da, bai. Hori izan guretako, no? Bai. Haze ondo, zen da? Zuek sukaldeko mailan etxeko lanak iten, eskolakoak izaten da bezala, eta berak azte Claro. guztian krepak, taloak egiten. Claro.
Askotan lehenengoa, askotan sartainan pegau egiten Bai, da. bai. Eta hori izan zen guretako, no? Hori da, bere ona etorri bitartean Hori da. zartaia hori gertatzen zaio, ezta? Hori da. Gero behin aurrenengo eginda, bat besteen atzetikan puntu Hori hartzen da. du nien temperatura eta asko zerrexo. Bai, nire badakotor txikitzatik rekuerdo batzuk Bai. hori eta bizkotxoan masa, no? Bai. Bizkotxoan masa moldean jarri baino lehenago geroan Bai. itxi igurtzen. Atarako dugu flater Ateratzeko batera. bai, hemen txen. Honea atazazu, eta listo. Hori. Asuntua da, pixka bat pare batzuk egitera. Bai, egin pare bat. Hori da. Hori da, bai. Esan izunean zukaldeko etxean, hori gertatzen da, ez? Familiko jatetxetan, Hori. amare zukaldaria barin bada, seme alabak hortxen inguruan, ez da? Inguruan. Hori da. Kasu honetan esan de seme alaba, baina zu ez ezte bi alaba. Bai, Bai, bio gaude zukaldean. bai. Zu eta Ana, ez da? Bai, nita nire izpa. Bai, biok, Eta, jarraitzen bueno, duzu etxeko naiz eta- indarrakin. Ja. Bai, bio jarraitzen dugu. Zuek zaunatira geizten zehaztenean, zehazte, benteruen alabak. Alabak, Hori da, bentakoak. bentako alabak. Bentako alabak. Bakoitzak badu herrian, bueno, Hori ez da. izena esaten dana, Bai. ez? Baserri izena, Bai. abizena, eta horrela, bai, Bai. izenak, eta horrela, eta zuek. Oin, egun honetan argazki zarrak ikusi nun kartel bat, Bai, benta de arantzazu, jartzen zula. hartzen zula. Gero goiko hori, beranduago hasi zen erabiltzen. Zaten daue frailia jarritako, Izena, bai, komentutik jarritako izena, hola, baina beti izan da benta. benta. Benta da arantzazu. Pixkan, gehiago. Motibo desberdinagatik izaten gehago askotan arantzazun, ez? Bai, hori Joko egia da. handia ematen du, bai kulturaldetikan, Hori da. baita ere, ezkontzak, elizkizunak, Bai, hori Ze- egia da, hori da. arantzazura denetatik. hori da, mendira Denetatik. juteko, urbiara jotzeko, gero aizgorrira, hainbat aukera ematen dizkigu, ez da? Bai, arantzazura, Kotxia berinkatzeare, bai, bai, hori be, bai, igande goizetan. bai, ja. Eta ez Hori da. bakarrik kotxiak, autobusak, Auto, dana, hori kamioiak, da, askotan hori da. jutu zara arantzazura eta kristo, trailerra, no? Eta batzuk ibo bizikletan, batzuk bizikletan ere bai, eta igual, karo, ezta? bere inkatzea. Hori da, Bere birien ez importantzia arez du. pasatzeko. Bohandikan ezen, mamagina jende bazpane berinkatzen du kotxia, eh? Bai, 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 bai. bai, bai. Gu Ohiturak askotan, dira. bertakoak izan da, aztu egiten zaigu. Bai, berinkatzia. Nik ezagutzen ditu baita ere gure herritikan, badibidez, antxua eta atuna eta asko harrapatzeko arrantzalieke urtian, hori udaberri aldian horrela, beti urteroko huelta arantzazura jun. Arantzazura. Kasu hortan berinkatu ez, baino eskerrak eman eta Eskerrak- eskature bai. Hori eta da. gero bitarte horretan, baskaldu. Batien ez bane mazan, bestian, Hori baina da, hori da. egun pasa. Bai. Bai, bai. Bai. Debozino Hori da, bai. handiko bai. ama bertsina da. Bai, batzutan, arantzazu relazionatzen deu erlijioarekin, baino topagune bat bezala igual esango zinuke gaur egun, ezta? Ba, bai. Eta hoi udan eta asko ikusten da, no? Mendira, Bai, eta gero mendiaz aparte artistikoki eta kulturalki dan lekua, no? lekua hori, bai, bai. Hori da. Bueno, ikuste ja pare batzuk egin txula. Bai, ondo. Hola, mandatuko, bai. Eta hori oin da, bixamel fin bat egin, Bai, eta bertan. bertan Sartu, edo. eta bueno, ikusiko. Hori da, hasiko geha egiten. Hau txin epelduko dut. Bai, igual hemen hobeto, bai. Ah, bai. Bai, Hola, eske, bai. Zerago dalako. Karo, gubilo Gipuzkoarra geha, eta hitz egiten dugu arantzazutaz, badakiulako nun daun, Gipuzkoan nola ez, hortxen barruan ez da. Baina, bueno, arabatarrai ezan, bizkaitarrai, guzti ezan, arantzazuko amabor jinean nun dagoen, oinatiko aldapa ondile jo, eta 10 kilometroa arantzazu. Arantzazu. Leku marabilosua. Zai nola ezan, ikusgarria. Bai, bai. Bai, amildegian, arantza,
Harria. Harria, hori da, bai. Paisajea, Bai. aitza. Mendilla, dana nastuta. Eta udaberrian ardiz inguratutako lekua. Bai. Behin gora jo ezke urbiatik angora. Han daude gure hartzaileak, behen ardillakin, eta hoxe. Jo gaztagarra jateko. Bai, betik egon dira, han baserri danak ukitu ardiak. Bai. Bihorrak, baina ardiak etxe danetan. Bueno, hemen ruz bat, Bai. egin dut pixka bat. Bai, txiki bat ikustegatik gero Hori da. bexamela. Hori da. Eta joango gara. Ze gauza harra dan fritua jatea. Askotan ezaten Bai. deu. Azia zazu umientzako razillo bat zea frito. Umientzako, eta nagusiak ere ondo Hombre, gustora. hori da gauza bat, Bai, ez dala, bai. naiz da modak eta gauza... Xamela goxo egin dezu. Bai. Bixamelari botako diogu urdai azpikoa. Egozia. Egozia. Txiki egin da. Txiki-txikin ja. Eta gatza pixka bat. Ja, gertu dugu. Ja, korretzen nahi, bexamela etxean egiten zuenean, egun hortan, inberri jabanen bat zeon, potajia bezala plazarka bajaten nuen. Bexamela zalian nahi. Bai, ez da, ez Bai, da. bai, bai. Bildu gabe eta ez zaren gabe, pelian horrela etxean, Bai, hola, Oso goxua. xamendako bixamela. bai. Eta oin, hartuko dugu talo bakoitza. Hola, sendaun bezala kutsariak intata jan, da, listo. Bai. Gortu baino lehenotik jo. Bueno, ni be baita badaukat, Bai, eh? ohitura hori, ezta? Ohitura de etxian, Bai, hori da, bai. Bai, azken finean da, krema esaten da bezala, hori zen. Hola, earki. Hau benetan frito berezia da, Bai. Bai, bai. Bai. Holaxe bat. Pare bat egingo dituzu? Holaxe. Hone dauko urdai azpikoa, baina, bueno, nahi izan ezkero beste gauzan bat. Bai. Bueno, badakizu bixamelak. Hori da, bai. Gazta, ontuak, Gazta, aukera. hori da, aukera da oso zabala. Hori da. Askotan aurrak eta dauzenian, eta zela, ba, zaiateketan gara, ba, gauzak Mhm. pixka bat, ba, Hori da. gustokoak eta izan da. Zuek betiko frituak hori badibidez urdai espikuena, ontsuena, Hori bakaiena, da. kroketa desberdinak, eta gero nola ez baitare, zea, arrautze gozila, zatituta. Hoi bai, hori beda Hori beste klasikoenetakoa klasiko bada. Hori da, bai. Beste klasiko bada, no? Gu arrautze Bai. goziana. Bai. Batzutan esaten zen, arrautze gozila ebaki, eta gero horreire urdai azpikua, Bai, zea, bai. jamon jork gozitakoa ipini, Bai. eta hori orduan lontxa bezala, Bai. Eta gero Eta bexamelatik gero, pasa. guk etxian azten ditugu bilotzak eta hola. Mhm. Eta arkumea asko, Bai. asko egiten dugu, eta baita arkume txuletatxoa baita bixameletan. ere. Hori da beste... Gauza fina hori ere. Bueno, hemen daukagu hiru bat. Horri ditzen zitzaioneko goratzen naiz, tekniko bezala bilarroa. Roa. Bilarroa. Bai. Txuletillas Tapetxe- bilarroa. roa. Hori. Hola, Bai. Bueno, Hola, ja- xenorekin nahiko, bai. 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 Ja Bai, beste azkena... bat hasi izanez, listo. Bai, eta horrela. Ohituta kantidade ondila egiten hori gertatzen da. No? Horatzeko pare batekin nahiko baina bueno, hori da. Hola. Bueno. Eta orain, Bera. triangelo forma. Mhm. Azkenean krepak egiten duna da envoltura da. Bai. Ez? Osea, Hori da, hori Eh? Bai. sartainan gero, frigituko ditugu.
Eta pasatuko duzu, Bai. irinetatik ere bai, o Ez, zuzenean arrautza? arrautza pixka bat eta- eskinatan, Bai. arrautza pixka bat eta panraio pixka bat, no? Bai, Batez ogi ere, arraiatu pixka bat. bai, Bai. zeiatzeko eskina. Zeiatzeko, Baina bai. ez, guztian ez. Guztian ez. Bai, hor pentsatzen tiskin honela, luzetak aurrera. Karo, hori da, Puntak hori da, itxi, hori puntak da, itxi, ezta? hori da. Puntak Arki, izteko. bai, nahiko mire, bai. Bai. Horixe, ondo. Arrautza, Txolillo ipiniko de martxan. hori da. Olioa zen ez, hausen olibolioa, ala ekilorea. Ekiloreak. Ekilorearen. Bai. Hola, xemena. Hori da, Horixe, eskinatxuak, hori da, puntatxua pasa. Eskinetatik, ogia raiatotik horrela, eta frijitu. Frijitu. Ez irtetzeko barruko. Hori da. Horren honek ez du eukiko zentzazioa, ogi berindua deula, buelta guztia. Hori da, Eskinetan hori bakarrik. da, eskinetan bakarrik. Hori da, ondo. Fritua beti goxuak. Bai. Hori da. Koktelien askotan ipintzen dira gauza desberdinak eta hola, baina kroketa epelak azaltzen dianean, Hombre. azkenean gauza beha honena. Bai, Kroketa behatxa. eta nik uste dut, gainera, etxe guztietan, no? Etxe guztietan, bai. Lan asko dauka askotan, eta jendeak, bueno, badakizu. Ez, denbora gutxi dauenean, gauza hauek egitea, Earki baulaxen, frituko ditugu eta earki. askotan, galdetzen digutean, eta esos triángulos, y cómo se hacen esos triángulos, la jendeak? Amerikan aurrea, esan, gaur ez bari magaitu ikusi, Hori interneten da. da hola, errezeta nola egiten dan, ezta? Bai. Gize txoriene, eitb.com. Edo bestela, QR bitartez. Klikatu, hor daukazuen lauki txiki horretan, klikatu eta zuzenean, goiko bentako errezeta, talo frijituak nola egiten dian. Eta listo, ezta? Jarriko diogu hemen papeltxo Eta, bat. zogoxuak. Horantxe izan dut gure webgunea, zuek ere edukiko duzu, Bai. ezta? Nola da zuena? Gurea da, goikobenta, Goiko benta? dana jarraian.com. Hori da. Irubebikoitza, goiko benta dana jarraian.com. Gero, saiaketan gara be baita Facebooken, pixka bat, eguneratuta egoten. Bai, Eta, bai. Argazkia, gauzak, badakizu. Lehenengo edurtea eta gauza horrek. Karo, zuen kasuan ere esatia nola dagoen eguraldia Hori iotzeko da, asko. aukera. Jendeak asko begiratzen du zer da. eguraldi mi dauen, eta zer... Bazkaltzea bakarrikan jun, ala urbia bueltatxo baten, Hori da. gero bueltakoan bai amaiketakoa, edo O bazkaria, asteburua, tokatzen o dana. asteburua etortzen bazara pasatzen, no? A ber, zer. Baita ere, klaro. Amarro gela, gogoratu. Holaxe. Bat, Bai, esatala hitzeko. alaitzeko.
Hori pixkat garbituko eta txikini hori. Eta gaurko bigarrengo platera, listo, ezta? Listo. Bale. Ba, azken ukituak ezan, eta berehala porratuko dut. Irina, ura, arrautza eta gatza nahastu. Zartagi bero-beroan taloak egin. Margarina, irina eta esnearekin bexamela egin. Urdaiazpiko egozia txiki-txiki eginda nahasi. Taloak bexamelarekin bete, zatitu eta frijitu. Dastatzeko prest. Ze hona dan, gaur egun jatetxetan bertan egindako frituak topatzia, Ja. Bai, gauza hona hori. Makina bat frito jandako naiz, baina sekula ez dituen borratu taloak. Ez, lehen abiziko eguna ez dela azkena izan. Zerratikan, goiko benta junezkeo aukera degulako bertan borratzeko.